Gaurkoan, dei bat egin nahi diogu Euskal Gizarte osoari, datorren larun batean, Euskal Herriko eta Palestinako selekzioek jokatuko duten partidan, eta haren aurretik, Gernika Palestinak, gu ere baik eta gure esku taldeek deitu duten kalejiran parte hartzeko. Mezu argi bi helarazi nahi ditugu. Lehen mezua, larun batean Palestina berriro besarkatuko dugu. Inoiz, baino beharrezkoagoa da, genozidioa salatzen eta palestinarren eskubideak defenditzen jarraitzea. Zoritxarrez, ezer ez delako amaitu. Israelek palestinarrak bombardatzen, hiltzen, setiatzen eta kolektiboki zigortzen jarraitzen du. Okupazioak eta aparthedak dirauten artean, Israelek nazioarteko zuzenbidea urratzen jarraituko du. Eta horren bestez, afera, arazoa, ez da konponduta egongo. Horregatik, beharrezkoa da mobilizatzen jarraitzea, gobernuak presionatzea eta Israel isolatzea. Lortu den apurra herriaren presioari esker lortu delako. Euskal Herria erreferente izan da Palestinarekiko elkartasunean. Azken 2 urteotan, kaleetan, behin eta berriro erakutsi duen bezala. Eta urrutira gabe, aurtengo udan, bueltan nabarmen utzi duen bezala. Buelta gelditzeko eta modu horretan elkartasuna, benetako elkartasuna ekintzetan oinarritzen dela erakusteko gai izan zen Euskal Herria horrek gol berri bat sartu behar du Palestinaren alde. Euskal Herria berriro ere erreferente izango da zeregin horretan. Eta berriro ere garen herriaz harro egon gaitezen sentiaraziko gaitu. Eta bigarren mezua, Euskal Herria Palestina bezalaxe nazio bat da. Nazio horrek eskubide osoa du selekzio ofizialak izateko eta bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko. Ez da kasualidadea Euskal Herria Palestinarekiko horren solidarioa izatea. Izan ere, Euskal Herria ere herri ukatua, zatitua eta zanpatua da. Horren bestez, Palestinaren kausa Euskal Herriaren kausa da. Munduko herri zapaldu guztien kausa. Horregatik guztiagatik, dei egiten diogu Euskal Gizarteari, datorren larun batean, Bilboko kaleak modu masiboan, baketsuan, alaiean eta aldarrikatzailean hartzeko. Larun batean, protagonistak, jokalariak eta jendea izango dira. Gora Palestina libre, gora Euskal selekzioak eta gora Euskal Herria askatuta.